Gastua kontrolatu baina marra gorriak zehaztuta, pentsioak, osasuna, hezkuntza eta gizarte zerbitzuak. Urkulluren hitzetan Euskadi eta Gipuzkoa, PSrekin eta Bildurekin atzera doaz. Planik ez dela behar, esaten du Ezkerra Abertzaleak. Zer abertzale klase dira hauek? Noski behar dela plan bat. Eta plan horrek izena du, Gipuzkoa aurrera du. Benetan diotzuet, guk egingo dugula, hitza ematen dut. Inkestek eman dizkieten emaitza onak ez dituzte aintzat hartu. Jeltzaleak motelzeko eginak direla uste dute. Izan ere Gasteizen Urkulluk esan du emaitza estu egongo dela eta boto guztiak beharko dituztela. Hola Teresa. Horregatik Gasteizko egoitzan 250 voluntario egongo dira txandaka kanpaina osoan arabar guztia ideitzen. Egia esan beti. Urkulluk esan du legealdiaren hasiera oso zaila izango dela eta bigarren erdian hasiko dela etorkizunaren bidea berreskuratzea. Alderdi sozialistak kalera eramandu kanpaina, Portugaleten mai baten inguruan eseri ditu Jaurlaritzako arlo desberdinetan arituak eta aurrean herritar arruntak. Patxi Lopezek esan du parte hartzeak eta eztabaidak gidatuko dutela sozialisten egitasmoa. Urkulluena bestalde iluna dela. Ez dakigu bestek beren programa nola egin duten, norekin eztabaidatu duten. Ez dakigu zeintzuk diren krisiari aurre egiteko proposamen konkretuak, Urkullu jaunak nahiago du dena iluntasunean mantendu, kutxan gordeta duen benetako plana ezagutu ez dezagun. EAJ-taren aurka Lopezek esan du, lau urtez trabak eta oztopoak baino ez dituztela jarri, eta orain hitzarmen bila hasi direla. Hautagai honen esanetan, Euskal Gizarteak jakin badaki zeintzuk diren sozialisten irizpideak. Autogobernua, gizarte ongizatea eta lanpostuen alde egingo duten politiketan oinarritzen direnak. Euskadiko Alderdi Popularrak lagraitzen egin hauteskunde kanpainaren ekitaldia. Bertan Antonio Basagoitik hainbat galdera egin ditu berezanetan Eusko Alderdi Jeltzaleak nahi duen independentziak ekar ditzakeen ondorioei buruz. Lehendakari gaiak esan du, galerak besterik ez ditula ekarriko alderdi abertzaleen nahi honek. Adierazi duenez, euskaldun gehienek krisialitik ateratzea dute lehentasun. Euskaldun gehien buruan krisialdiatik nola aterako garen dago. Basagoitik esan du, 21. mendean gauden honetan, prehistoriara itzuliko ginatekeela Eusko Alderdi Jeltzaleak nahi duen subiranotasuna lortu ezkero. Sestaon, ezkerraldean 120ko langabezia tasa duen eskualdean EH Bilduk eskubide sozialak defendatu ditu. Zerbitzu publiko potente bat hori delako modu bakarra ziurtatzeko pertsona guztiek eukiko dutela hezkuntza ona eta debaldekoa. Eukiko dutela zerbitzu osasungintzan debaldekoa kalitatezkoa. Ziur daude EAJ, PSE eta PP berehala ados jarriko direla EH Bildu boteretik aldentzeko, baina tinko erantzungo diete. Herritarrek altzatutako harresia eraikitzen ari gara. Erresistentzia eta borrokarako harresia. Ezker Batuak konpromezua hartu du eta krisia pairatzen dutenen ahotsa eraman nahi du legebiltzarrera. Eta biktimen ahotsak entzun daitezan. Horregaitik gure mezua bat da, zeure kezkak 22tik aurrera entzun nahi badituzu, zeure botoarekin hasi 21ean. Ezker Batuak CIS inkestak baztertu egin dituela salatu du. Donostian UPyD-ko Nicolás de Miguel Gipuzkoako zerrendaburuak eta Francisco Sosa eurodiputatuak Europa izan dute hizpide. Egungo egoeran Euskadiren subiranotasunaz hitz egiteak barregura eragiten omen du. Estar discutiendo como se está discutiendo sobre si yo soy soberano o no soy soberano produce un poco de risa. El 21 de octubre ya saben que son las bodas de oro entre banca y política. Ayúdennos a impedirlo. Hori da bidezko munduran zalderdiaren helburua politika eta bankuen arteko ezkontza saihestea. Giza eskubideak defendatzeko aurkezten dira hauteskundetara. La erradicación de la pobreza a nivel internacional y aquí a nivel local pues por aquellas personas que están en un riesgo serio de exclusión social.